gaur zabaldu ditu Durangoko azokak bere ateak, eta 5 puntuan direnean gaur gu saioa ez, gaur saio berezia hemen Durangoko azokatik. 59. edizio ospatzen ari da Durangoko azoka, eta Gaztea ona etorri da, 2 orduz zuzeneko saio bat eskaintzera, bertan diskoa aurkeztuko duten artistekin egongo gara, publikoarekin hitz egingo dugu, eta 1000 kontu izango dituzue 2 orduz hementxe Gaztean. Esan beharra dago, gaur ja lehendabiziko ordutik Durangoko azokako landako gunea topera zegoela, eta hemen ibili gara landalan, baina egia da, hainbeste jenderekin zaila egin zaigula gu ere koordinatzea. Iritsi gara, 5 hementxe dira, Alain Perez naiz, eta ez naiz bakarrik egongo. Hementxe izango delako nere parean, daukat, Julen Idigoras, arratsaldeon, Julen. Arratsaldeon, urruti gaude. Urruti gaude, bai. Ez dakitze estiloko maila jarri diguten hemen, baina moldatuko gara, egingo dugu saioa eta gainera ondo. Bai, gainera esango nuke ez dakidela hotza edo beroa egiten duen. Ni nago jertxearekin, zuek zaudete horrela manga laburrean. Ni berotuta nago, baina badakizu horrelako momentuetan beti berotzen naizela. Bai, egia, aurten eguraldia hobe samarra dela esango nuke. Gutxienez deneko egun honetan, baina hemen gaude sekulako giroarekin, hasi berri eta ez gaude bakarrik. Ez gaude bakarrik, hementxe dagoelako baita nere alboan, Ainhoa Roita Jauregi, arratsaldeon, Ainhoa. Kaixo, arratsaldeon, Alain. Desiatzen gaurko saioa arrankatzeko, estreinatzeko? Bai, zepillo bat elkarrizketa ditugu, hainbat kontu baita ere aipatzeko, publikoarekin egongo gara baita ere, beraz, 2 ordu hauetan asko dugu esateko. Bai, eta gogoratu hau irrati bidez entzun dezakezuela, Gaztean, Gaztea entzunda, baina baita streaming bidez gaztea.eusen edota Gazteako YouTubeko kanalean, hortxe gaude ikusgai, kamara dauzka gaulako hemen, ez da guretzako ohikoa normalen irratian egoten garelako, baina hemen gaur igu ikusteko aukera ere izango duzu. Hemen ditugu dagoeneko lehendabiziko gonbidatuak kanta bat jarriko dugu, eta bueltakoan, esango dugu, elkarrizketa kombinatua egingo dugula. Adi, Gorka Urbizu eta Bengo dagoeneko hementxe ditugulako mai gaini. Gaztea Durangoko azokan. Hementxe ditugu maian eserita dagoeneko Bengo eta Gorka Urbizu, arratsaldeon bikote. Haupa, arratsaldeon. Zer modu zaudete? Nola iritsi zarete Durangora? Presaka eta larri. Badakigu Bengo, zu goizetik ja hemen zaudela, baina Gorka zu iritsi berri, ez? Ni oraintxe postutik ez naiz pasa ere egin, zuzenean zuen bila hor sartu nahi zanun daude. Orduan sentsazioen inguruan galdetzea ja zaila, ez? Ez dakitze sentsazioen bat izan duzun. Ez dut aukerarik auki oraindik. Biok atera duzue diskoa aurten, egia da Gorka zure kasuan urtarrilekoa dela hasiera bat lana, urte oso bat pasada, eta egia da, zure bakarkako debuta izan dela, ez dakitze sentsazio dituzun, nola bizi izan duzun urte hau oso berezia izan den zuretzako, ze badakigu berezia izango zela, beste aro bat zabaldu duzulako, eta urte hau gainera oso emankorra eta oso oparo izan delako zuretzat. Bai, kontuan izan da nien entorrela 4 urteko isilune batetik, eta 4 urte kontzerturik eta elkarrizketarik eman gabe. Fikat erdaulduta, baina gogotxu, hola proposamen berri honekin, eta egia esan oso pozik eukitako harrerarekin, eta ja dagoeneko eman ditugu 50 piko kontzertu, eta taldearen baitan ere oso girona, eta, gozatzen, ez? Bilaketa lan horren ondotik, eta grabaketak dauzkan bere gora bera hoien ondoren, orain ja publikoarekin partekatu eta gozatzen bai. Eta zuk Bengo, 2 diskatera dituzu 2 urtetan segidan. Duela 3 urteko Bengok, hau imaginatzen zeban, hau da, denbora guztienetan pasatzen ari den guzti hau, nola dizara asimilatzen, barneratzen, zaila izan da, erritmo hau mantentza zuretzat? Egia da justo santzun bezala, ez? Ateak jutela 2 disko, ez? Urte bakoitzean disko bat. Esango nun, izan dela pixkat fruitua, ez? Itian musika lagunekin, pixkanaka indugun zerbait da, lasai hartu dugun zerbait, eta organikoki atarigun lan bat edo, ez? Orduan, pozik nago, azkenin lantalde izugarriak agure bai, lagun pila bat hemen daude bai azokan eta bai kontzertutan beti nerekin, eta hortxe gabiltza. Azoka polita dela, gauza polita dela ez dugu zalantzan jarriko, eta urteak oparoak izan dira biontzat, baina galdetu nahi zuen bai, ea nekatuta zabeten, egia ospeak nekatzen dula bere forma guztietan, eta azokak ere bai nekatzen du, eta ezakit nagi edo pereza puntu bat ematen dizuen azokak ere bai. Isilunea. Isilune dramatikoa. Nik egia esango dizut, disko gehienak atera ditut Durango, aro hortan ez, gehien bat, eta disko honekin nahi zuzen ere salto egin nuen, eta pasan urtean kale egin nuen, eta, etxean ere oso gustara goten da, eta online ikusten dituen hautseneako kontzertuak, eta gogoan dut ez, horre pandemia garaen ere bai. Baina, badauka bere puntu politxare bai ez. Batez ere, jendearekin elkartzea eta hori, baina, egia da,
ostia, laugarren egunerako edo Nekeza dela. pixka nekegarria. Nabaritzen da lehenengo gunean ari gara galdetzen. Bai, sobreesposizio hori, oraindik naiz postura iritsi, ez, baina... Oraindik fresko. Iritsi berri, Baina, bai. oraindik fresko, bai. Bestela, jode. Aizu Gorka, nik galdetu nahi nizun, marketingaren inguruan egia da, hasiera bat, kontzeptu bat dela, ze horre diskoko kanta guztiak bat horrekin amaitzen dira, eta egia da, gero atera dituzun, merchandisingeko elementuek ere, hor bat hitz hori sartu diezula, egia da, aurten adibidez bizi izan dugula baita fenomeno nahiko antzeko bat, Brat unibertsoarekin, Brat diskorrekin, ez dakit? Bat eta brat. Bat eta Hasiera Brat. Brat. Hori guztia hasieratik ja pentsatuta zenuten, hau da, gerora ere bat hori denean erabiliko zenutela, edo gerora atera den zerbait izan da? Hau izan zen, gau pasa baten ondorio edo, ja diskoa estatu batuetan masterizatu genuen eta jaso genuen ja audioa, eta orduan kantuek bazuten izenburu normala. Eta halako baten gau hortan esan, ez nago oso gustora tituloekin da zakizer, eta orduan okurritu zitzaidan holako epifania momentu bat eukin nuen, eta hostia, igual, bat, eta danei bat, eta azkeneko kantua besterik ez, eta holako okurrizio bat izan zen, eta ala geratu den, eta gero horrek markatu du egia da gira osoa kantu guztiak, eta bai, bete zait WhatsApp eta dena beti xaguzara ateatzen zait bat jartzen dut, eta bakizu. Bueno, borobil atera zaizu dena, ez? Bai, egia esan pozik diskoak badauka xumetasun bat, ola soiltasun bat, hor bai musikan, bai soinuan eta bai arregloen aldetik, eta honek ere uste dut ematen ziola alako soiltasun bat markatzeko beste bide bat izan da azkenean, eta bueno, uste dut politia izan dela, eta bai, ja... Eskorein bat hori esaten zuen bakoitzean, ja, obsesionatuta nago, ja. Bai, nire, bai. Dena da, ez? Edo zer bat. Edo zertako balio du da, bai, izan zen egia zen, hori, bero idatzi nion masterizadoreari, ez, bitu, soinua eta de puta madre, baina izenburu guztiak aldatu behar dituzu, eta... Bueno, esaten da aspalditik CD-aren edo KD-aren euskarria gainberan dagoela, ez direla diskoak saltzen, gero gira viniloekin hor salbuzpen txiki bat egon zela. Baina irakurri dut, zera badatorrela berriz, bueltan. Bueno, ziklikoa izaten da hori, ez? Bai, bueltatuko da, ja. Ezakit, baina gertatzen da edo antzematen dendik azokan artistek geroz eta kreatiboagoak edo izan behar dutela euskarriari dagokionez, gainera, era berean, erakargarri izan behar du euskarri berri horrek, ikusi ditugu txupatxosak, kajak, muñekitoak, danetarik ikusi dugu. Karo, erakargarria izan behar du, era berean originala, ez dakit berriz nator nekearen galderarekin. Ez dakit horren nekatzen duen edo, ez dakit batez ere lehen gaiak edo kantak garrantzia galtzen duen edo, pixkat beste guzti horrek eklipsatzen duen azkenean garrantzitsuna dela diskoa edo kaleratze hori, ez? Nola ikusten duzu hori? Bai, esango nun, gaur egun bizi gala ez pixkatola gizarte, ez? Gizarte baten dena azkar dijoana, ez? Eta pixkat, azkenin irudiak iten dula, ez? Orduan askotan zuzantzuna, jendia izartu berdio begitikan, ez? Lehenengo, esango nun, diskoa produktu da nahizun bezala ditu. Horregatik jendia jotzen du, ez? Ideia hauetara edo pixka bat bere estanda edo bere ez musika apaintzeko ideia hauetara. Eta azkenin zantzunazun, nahi iruditzen hau bintzat, musika dela, ez? Eta azkenin gustoko balin bazu obra bat edo, azkenin importa una musika dela, baina egia da, gaur egun bakizu. Piskat marketingan bilakatu da baita ere, ez musika, osea, musika da... Zein da gakoa marketingak eskutsatzeko zure musika edo? Ze askotan horren mesedetan hasi gaitezke gauzak egiten eta nola babestu dezakegu kanta edo lehengai hori? Nola ikusten duzu ez? Zaila da, ez, nik urtea dara mazkit, nire lehentasuna nahiko argi dauzkat alde hortatik. Baina egia da, pues, bueno, gero kantua helarazi behar zaio lantzuleari, eta hor dauzkagula orain lanabez batzuk oso eraginkorra dianak. Ez dakit belaunaldi kontuan ere bai, niri batzutan pixkat argudioa edo sorrarazten dit ikusten dudanan estrategia, eta batzutan ez, mundu hau barrutik ezagututa, ez dakit, teaitik artista bat esan ez, eske publikoa ez dakize, baina ez du badakizu hori iten ari dela, ez dakize saltzeko eta ez dakize, da, nahi gabe ikusten duzu atzeko, zera ez, gibeleko zera hori, eta pixkat, bai, sortzen dit alako ezin egon bat, ez, nik ezagutu izan dut, internetik gabeko musika eszenare bai, eta horregatik, bueno, uste dut erroak oso, bueno, ezagutu izan dut hori, eta orduan nahiko argi daukadala uste dut, ez, baina, bueno, bestalde, beti esan izan da euskal musikaz, ez, musikari honak eta saltzaile txarrak diela, eta uste dut orain aldatzen ari da, aldatzen ari dela, bai, eta jende askok bikain egiten du hori, ez, eta sareak nola erabiltzen dituzten, eta estrategia aldetik da bikaina, ez, eta nola saltzen duten, da hori ere iruditzen zait badela arte bat, ez. Baina, bueno, nire kasuan behintzat, nahiko argi daukat,
hori musika daukala lehentasuna edo hala beharko lukela. Aipatu dituzu Gorka belaunaldiak, ez, zure bakarkako lehen lana dan arren, hau aurkeztu zuna aspaldian hasi zinen zu musikan, eta eskarmentua badakazu. Zure perspektibatik gaur egungo belaunaldiei, hauei begira, bada zerbait bereziki gustoko dozuna edo oraingo artista berrietan zerbait aipatzekoa edo belaunaldi berri hauetan? Bueno, ez dakit. Nik uste hori euskal estena pixka eta atomizatu egin dela eta orokorrean munduan ikusten den joerak ez jarraitzen dela beti bezala, ez? Hemen ere horren isla besterik ez gara, ez? Gure kultura txiki eta hizkuntza gutxitu honetatik horrek ere ematen dio bere berezitasuna, ez? Baina ikusten dute, badagola oparotasun bat eta aniztasun bat igual orain arte ez dena egon, ez? Eta hori adibidez gustatzen zait. Eta gero batzuk ze argi daukaten ere bai, batzutan argi ematen du, ez? Baina gustatzen zait hori ere bai, ez? Hartuta zure eskaintza, ez, defendatzeko grin hori, nik uste gure belaunaldian ez geneukala inbesteko, ez dakit. Orain Determinazio hori, ez? Sinisten da hortan, edo proiektuan, bakoitzaren proiektuan? Bai, edo helburu bat badago baita ere, Bengok esaten zuen, ez? Azkar lortzeko gauzak, ez? Eta dena nahi dugu ja, eta hori ere batzutan... Hori gizartearekin bat dator, ez? Momentu gizartearekin. Bai, nire ustez horrek talka egiten du gainera sormen erritmo naturalarekin, ez? Eta hor badago zerbait ere bai. Guk hori ere irratian nabaritzen dugu, nola jasotzen dugun musika, azkartasuna, hori ere nabaritzen da. Bai, nik gehiago ikusten dut beti, ez, aurrera begira, edo nik nahi dut egin disko bat, jendea buelta deu dadin disko honetara, ez, gaizki dagoenean, edo gozatu nahi duenean berriz ere itzultzean ere diskora, berriz zaite ateratzen den egunean ez badu ez dakitzen bat entzunaldi edo ez dakit, ez. Bengo, zure galdetu nahi zuen, ze duela bizpair urte, hemen ere bai zurea bezalako proiektuak hasi ziren ateratzen, hasi ziren jaiotzen, eta hemen ere bai, Euskal Herrian ere bai erabilitzen musika urbanoaren etiketa superambigu hori, ez? Nitxo antzeko batean sartu zela guzti hori, eta, zurea bezalako zure proposamenean bertan, aniztasun handia dago, eta ez da, bada rapetik ere bai aldendu den zerbait. Gaur egun, iruditzen zait, hau nere iritzia, baina, bai, gaizki zartu da, ez dakit ondo jaio zen, baina gaizki zartu da musika urbanoaren etiketa hori. Nola ikusten duzuzuk? Horren parte sentitzen zara edo terminologia hori nola ikusten duzu gaur egun? Bai, nik esango nun gaur egun ez baliabide gehiago ditugula, ez? Musika egiteko orduan, produktzeletikan, ekoizpenaletikan, esango nun ez dola hain markatuan, ere ustez oain, gaztin artean, genero desberdinketa hori ez da hain markatua, ez? Adibidez, baltzuin egun batian hartu gitarra rockero batzuk eta sartu rapeko erritmo batian edo pixkat bonboka jaiak erabiltzen. Iruditzen hau, gu hau dela pixkat experimentatzen ez musikakin eta hori bai positibo lazken nintzen iruditzen hau estena anitzagoa dela, ez? Santzun bezala nik uste geroz eta anitzagoa dela euskal estena eta horrek posten hau, iruditzen hau azkenin aberasgarria dela denentzako. Aizu eta... Horirik ideala ez barkatu, baina... Piskat behar zela lehioak ireki eta piskat aireratzea, ez? Lehen hegemonikoa zen musika horrek, piskat indarra galdu dut uste positiboa izan dela, ez? Aniztasun honen alde, eta hori uste dut ondo etorri zaigula, batez ere pandemiatik ona nik uste lehen aipatzen den aniztasun hori, ez? Begibistakoa dela, ez? Aizu, hemen elkartu zaituztegu zuek biak, ez da kasualitate izan, bagenekielako edo sumatu dugulako, batak bestean miresten duela, oda Bengok Gorka miresten duela eta Gorkazuk, gustatzen zaizula behintzat Bengoren musika eta miresten duzula bera. Egia da, ez dakit, zuen artean badago belaunaldi hor salto bat, tarte bat, baina gertu sentitzen zarete era berean musikari dagokionez edo puntu batean elkartzen zarete zuek, ez dakit, musikari bezala, artista bezala? Batek baiet esatea ez dakit zetu nahi. Ez, miresmena badago eta ni, saiatzen naiz jarraitzen, hola, dana ez dut entzuten, baina, bai, goratzen dut Bengoren lehendabiziko bideoak ikusi nuenean, ostia, badago zerbait eta posten naiz piloa, ez nola, aurrera doan proiektua dela, oso serio hartzen duena, eta uste dut disko honekin, ez dakit, ez zaiola faltako, ez, oi hartzunik eta kontzerturik, ez, eta ez dakit zer batzen gaituen, hizkuntzak hasteko eta gero, ez dakit, niri ilusioak ere, bai, nire urte piloa daramatzkin musikan, baina ez dakit, orain nolabaiteko hasiera berri baten baitan nago eta sentitzen naiz aldi berean nolako 0 kilometro batean nolabait. Biok zaudete disko berria bakarkako disko aurkezten Durangoko azokan. Zure kasuan ez lehen dabizikoz, baina bai bion kasuan bakarkako disko bat beraz, hori elkarbanatzen duzu baita ere. Ja ez dago talderik, ez? Ez dago talderik.
Eta zure kasu hemengo? Bai, esako nun, bai, ez antzunazuk, pilat minez dutela nik azkenin gorka, ez zen jun proiektu guztian gatikan, eta dakan, trajektoria guztian gatikan, eta hoitxe, etzako gore badela hemen berekin egotia, azkenin referente uki dugu lauke, bai, Euskal Herrian beha bezalako pertsona bat, eta esango nun, gaur egon musikan, euki duela bere eragina ez, nik uste gazte guztiengan galdetzen bali matzo esango zute baiet, eta bai, olako referenteak eukitzera egutako oso garrantzitsua dela, ez? Bai euskerantzako eta bai gaztientzako. Haze marroia, galdera, hau. Ez txarra zer. Bikote, eskerrik asko hemen gaztean izateagatik, Durangoko azokan zorterik onena, animo, ze badakigu egun hauek gogorrak eta bueno, intensoak izaten direla, beraz, hori, disfrutatu baita ere, animo, eta ondo joan dadila aurkezpen hau, diskoaren aurkezpen hau. Mi esker, eskerrik asko. Gaztea Durangoko azokan. Sune eta Janus Lester, arratsaldeon bikote, Kaixo, txaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ni pozik. Pozik. Goiza izan da mugitua, baina oso pozik. Bai, gustoa. Bai, iritsi berriak, ja aspalditik ja bueltatxo bat eman duzue, ja situatuta zaudete. Bai, goizetikan, ni behintzat goizetikan, eta bueltatxoa, ez dut buelta hundirik eman, porque horrestanean sartuta egon naiz, baino, bai. Ni berdin, Igual. goizetik etorri, hortxe estandean geldi, bokadutxo bat jateko 20 minutu hartu, eta guen hemen. Aizu, Sune, zuri galdera egin behar dizut, zen gogoratzen naiz, gaztean hasi nintzenean, lehendabiziko urtean Durangoko azokara etortzea tokatu zitzaidan, eta justu kointziditu zuen, zu iritsi zinela untzarekin urte horretan, 2016an, Durangoko azokara. Niretzako ume bat zinen, bueno, ume batzuk zineten denok, eta hor nabaritu nuen, asko babesten zinetela bata besteari. Oso elkartuta bezala zenduetela, nahiko lotxatuta denak, imaginatzen dut. Bai, 20 urte, dena oso berria zen zuentzat, karo, urteak pasa dira, baina oraintzatoz bakarka. Lehengo babes hori, esango dugu, galdu duzula. Hala ere, zu nola sentitzen zara, beldurtuta zaude bakarka aurre egin behar diozulako Durangoko azokari aurten, edo askoz ere helduago zaude beste etapa batean eta lasai zaude. Nola sentitzen zara zu? Ba, gisa esan beste etapa batean nago, askoz lasaiago nago, badakitelako urte askoz egona izumen Durangon, eta badakite mentalki ere nola aurre egin, ez, azoka honi, eta dan masibotasun honei, baina hori oso guztua, babesa gero untzakoak larun batean datoz, bazkari batean dugu, hori ere izango dut, egia da, hasierek beldurra mate dutela, eta baina ilusioa baita, eta pixkate hori orekatzen saiatzen. Jokin, zu duela gutxi egon zinen gu saioan, eta kontatu zenuen zure diskoa ez dela behar bada aurrekoa bezain alaia, bada introspektiboagoa, letra sakonagoa dazkala, eta Sune, esango nuke zure diskoa badala agian alaia, zakit, zuen mudarekiko edo momentuko gorputzaldiarekiko fidelak dira kasunetan diskoak edo errepresentatiboak dira? Nik uste dut, neria baietz. Egia da, diska idatzi dugula biran geunden bitartean, eta batzutan birak eramate dizula eukitzera olako, emozio montaña rusa gisako batzuk, eta nik uste dut, horiek saiatu nahi dela, modu nahiko zintzoan eta gardenean diskan islatzen. Bai da, askoz lasaiagoa, askoz gordinagoa, eta ni behintzat bastante gustora gelditu naiz, ez dudalako asko pentsatu behar izan zertaz idatzi. Osa, banulako zer esana, eta horiek bota ditu dalako abestietan. Oso ondo. Sune, zuk zure kasuan, diskoak, sekulako harrera auki dago, hori ikusi dugu, eta zenbaki dagokienez baita ere, Spotify lortu dituzu, 93.000 entzule, ez da gutxi, pilo bat dira. Hilabete batian, denbora eman dotzu, salto hortaz kontziente izateko edo, arrakasta hori barneratzeko edo, ez dakite, nola sentitzen zara zu horrekin? Egia esan ez, nire pixka flipauta nago, badakat pixka sentsazio hori untzakin pasazitzaiten hain dela urte batzuk, eta eskertzen da pila bat, nola babestu naun jendeak hasiera berri hontan diskoa entzuten, eta zenbakiak hor daude, eta sinestezinak iruditzen zaizkit, baina aldi berean oso eskertuta, eta entzule horrei eskerrak ematea beste. Jokin, zure kasuan, gusaioan izan zinen, duela gutxi egon gara elkarrekin, eta kontatu zen egun hori desiatzen zuen dela lehendabiziko kontzertuak emateko, hartu emana izateko baita entzulekin, eta ikusteko baita zure jarraitzaileek, zer moduzkoa den zure disko berri hau zuzenean. Ez dakit, lehendabiziko hartu eman hori zenbuzko izan den, nola sentitu zaren, edo nola zauden momentu honetan lan berri horrekin? Oso pozik, egia da, ditu dela ikaragarrizko gogoak zuzenean jotzen hasteko, hor nagolako nik uste benetan eroso eta benetan lasai, eszenatokian abesten, eta urduritasun puntu hori komentatzen izena aurrekoan saioan,
ea jendeak nola hartuko zuen diska, ez? Zuko aipatu bezala Julen bada diska bat pixkat ezberdinan, nik uste dut jendeari galdetuko banio diskateri baino lehenago ea espero zuten, behar bada esango zuten, Janusen diska bat dantzagarria izango da, eta ez da inbeste. Orduan, urduritasun puntu hori banun, eta egia esan kriston harrera polita izaten nahi naiz, urduritasun guztiak kendu zaizkit gainetik kolpera, eta guain ditut gogoak, zuzenen jotzen hasteko. Durangoko azoka aprobetxatzen duzu artista askok, honea etorri eta zuen diskoa plazaratzeko. Era berean ere bai esaten da, geroz eta iturri txikiagoa dela, ez disko salmenta artista batentzat, baizik eta gehiago finantziatzen direla proiektuak zuzeneko begira. Baina era berean Durangoko azokak ez du gainberarik izan, esango nuke nahiko mantendu dela. Bada zerbait esango nuke artistei ematen diena, ez artistei bakarrik, agian kontsumitzaileei ere bai, edo entzulei ere bai, baina zer ematen dizue, zein da plus handiena, Durangoko azokan egotearen plus handiena? Nik esango nuke entzuleekiko entzuleekin dakagun kontaktu zuzena, ez? Lehen egon gera izketan, polita dala, kontzertutan lehengo filetan eta kontzertutan ikuste dituzun aurpegiak etortzea estanera eta ezagutzen ditugu aurpegi horiek eta oso polita da, bai guretzat eta baitan ikustet behaientzate ja izenak jartze dizkiego elkarri eta ezakit polita ditzait. Ze batzutan igual, zaila da kontzertu bat eta gero tartea harrapatzea, aurran zen ditun hoiekin lasa hitz egiteko edo komentatzeko, nondik datozen, o zein den gehien gustatzen zaizuna bestia, o zein kontzertutara etorri zen lehen aldiz, horrelako gauzak kontzertu bat eta gero askotan ezinezkoa da. Eta behintzat hemen, baitugu 5-6 minutu horiek, diska bat eroste dizute, sinatzen diezu, itzitun zu pixkat, eta nik uste dut hartu eman hori torren publikoakin dela nik uste dut Durangon ederrena, eta hau bizirik mantentzen duena. Urduri jartzen zarete interakzio horretan, zaila da nahiko momentu, polita, baina arraroa da ere bai, ez zarete ezagutzen, ez duzu elkar ezagutzen, baina gero pertsonak normalean urduri gerturatzen dira ere bai, nola daramazue interakzio txiki hori, zalearekin? Nien general urduri egoten naiz beti, ze naiz pertsona nahiko urduria... Nahiko urduria, ezagutzen ez duan jendeakin, egoten naiz bastante urduri beti, baina, niretzat gero saiatzen ez, alderdi positibotik edo graziosotik ikusten, konturatzen naizela ni nagoela urduri, baina askotan beste dagoela guaindik gehiago. Orduan zaudet posizio hortan, tensio hortan, nola edo ala apurtu beharra dena, eta nik uste dut polita dela ikustea egoera absurdo bat batzutan bi pertsona oso urduri, batean zerrez konektatzen dugun urduritasun hortatik, eta hurbiltasun hori nola lortzen den, ez? Badakigu biok kantak egiten badakizuela, abesten baita ere primeran moldatzen zaretela, baina Durangoko azokak dauka alde sozial oso handia, aipatu duzu egia da jarraitzaileekin interakzio asko dagoela, jenden mordorekin hitz egitea, baita ere agian kontaktuak egitea. Alde hori nola eramaten duzu zuek, nola moldatzen zarete hortan zuek? Neri kostatzen zait, banaiz pertsona bat oso lotxati hasierako kontaktu hori edo hasierako barrera hori pasa arte, ez? Gero ja soltatzen naiz eta egia gero horrelako evento handietan saiatzen naiz dela pixkat, Josune, barrera horiek kendu eta saiatu sozializatzen. Ezagutzen ez duzun jendearekin hitz egiten egotea behin da berriz, ez dakit zenbat egunez jarraian, hori ez dakit nola eramaten den, ez da gauzarik normalena, ez ezagunekin, o hasiera baten ez ezagunak diren pertsonekin hartu eman izatea. Igual pertsonaiekin erresago hitz egiten dut, erdipurdi ezagutzen dituten jendeakin, baino biztaz ezagutzen zera tela baino ez, eta ez, hori inkomoda baita zait hori, ez ezagunekin hitz egitea baino ez. Nik uste dut denak egoten garela, orokorrean situazio berdinen, ez? Denak elkar ezagutzen dugu, baino egitan ez dugu inor elkar ezautzen. Eta nik uste dut hasieran bai egoten dela barrera txiki hori, imagina publikoko norbaitekin urduri baldin banago beste edozein ezagutzeko zu urduri egoten naizen, baino, nik uste dut barrerita hori superatzen dugunean, ja guai da, hola. Laguntzen du baita ere, Durangoko azokak hori barrera hori superatzera, imaginatzen dut. Ez duzu besterik. Hoi da. Baina disfrutatzen da Durangon edo ja zaudete pentsatzen, zer egingo dut Durangoko azoka amaitzen den momentuan, ja burua hor daukazue edo gustatzen zaizue egun hauek hemen pasatzea? Nahi gustatzen zait. Bada pixka barnetegi bat bezala. Hotela hartu dut hemen Durangon, ez etortzeko kotxeakin eta gunero, eta gero, polita izaten da baita Durangoko, estandean, entzulekin hartu emana, baina baita ere, gero artistok elkartzen geranean hor pote batzuk hartzen, eta pixkat,
hori gustatzen zait baita zen, normalean ez dugu koinziditzen eta bada leku bat elkarrekin, bueno, zerbait gehiago ezagutarazteko bai. Niretzat da, gaude egun guztia azokan sartuak, baina ia da pixkat oporretan egoten sensazioa bezala. Beste lan, iteko duzun beste lan guztia, lau egunez desagertzen da, bakarrik... Udaleku batzuk. Hori da, pixkat hori. Olako zerbait. Bueno, garbi dago, azterketa sozial bat dela, ze hemen jendea dago, egun guztian zehar eta igandera arte. Bikote, zorterik onena, animo, disfrutatu baita ere, Durangoko azokare hortako dago, eta aurkeztu behar den bezala zuen proiektuak. Eskerrik asko hemen gusaiotik pasatzeagatik. Mi esker. Ondo segi. Gaztea Durangoko azokan. Ez dakit momentu honetan nun harrapatzen dugun Ainhoa Arroita Jauregi. Arroita, hortik zaude? Ondo entzuten alda? Arroita, esaten digute hemen, etxibatzen didate pingani jotik esaten didate mikroa zabaltzeko. Igotzeko, botoitxoa gora. Bale, kaixo, arratsaldeon. Dakizu ze gertatu den, nahi gabe perrixekin jaintzen du boteia eta enez konturatu, baina listo, hementxe gaude begira. Gaude bintxe bertan, Elkar musikaren estanaren aurrean, esan behar dizuet, sekulako jendetza ikusten dela hemendikan. Gu etorri gara ona arratsaldeko ordubietan, eta bazegoen jendea, baina orain arratsaldea aurrera joan ahala, badoa betetzen, ikusten ditugu gainera baita ere, etorri nirekin. Hemen ikusten ditugu Izaro, Esti Marquez, Mikel Urdangarin, eta bueno, pilo bat estan desberdin, pilo bat musika deskubritzeko, eta baita ere publikoa daukagu hemen gurekin, adibidez, hementxe topatu ditut bi lagun. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Vale, galetu nahi dizuet, lehendik eta behin, lehenengo aldia da hemen zuena Durangoko azokan, edo ze esperientzia zuek Durangoko azokarekin? Ez nemizko aldia ez da, saiatzen gara normalien urtero etortzen, eta hola segitzen du, eta ia segitzen du nola. Bada zelan da iniziatiba ona da, urtero ona etortzea. Mitiko batzuk. Bai, mitiko batzuk, kontatu idazue, zerbait bereziren bila zatozte, edo pixkat kuskusiatzera, zein da zuen intentzioa? Libun bato beste josi eta gero eskual musikare, bai. Normalien trikitixea eta guztua itzen du, eta iparraldeko kantaitake asko gustatzen zaizkigu, eta hoi normalien, bai, guztua. Topatu duzu zerbait dagoeneko ikusten zaitut, eskuetan zerbait badaukazula, zer erosi duzu edo ze zaude erosteko? Bai, altzurukutarrak josi du, beti danik betiko talde bat izan da, eta guztua itzen du, eta ilusioa iten da bi hostia. Azkeinen naiz da guai interneten plataforma askotan jon, fizikoki hostia asko ze berezio da, xarma berezi bat ematen duzu. Hori egia da, Egia da, xarma berezia. Disko bat erosteko gogoa sartu zain, ni komentzitu nago, Bera, gero jaitsi zeuek baita ere eta erosi hementxe disko bat. Bukatzeko mutilak, ze intentzio, asteburu guztia pasatuko duzu hemen Durangoko azokan edo gaur eta listo? Guaikoz gaur eta listo, ze urdin dietorri ga, eta ez dukago hemen etxeik ez ere, eta orduen urdin dietorri eta gau bien buelta. Ordan ez dago parranda, kultura soilik, ez da? Kultura soilik. Bueno, eskerrik asko mutilak, Ondi bili. Aizu, Arroita, gauzatxo galdetu nahi dizugu. Bai, esan. Gaur lehendabiziko eguna da, osteguna, zen motatako jendea gerturatu da landako gunera. Lehendabiziko egunean zer ari gara ikusten, ze badakigu ikasleen eguna izaten dela lehendabiziko eguna. Oraindik badaude ikasleak edo dagoeneko beste publiko bat gerturatu da Durangoko azokara? Begira, nik esango nizuke beste publiko bat dela, ze goizean ikusi ditugu pilo bat ikasle, orain ikusten da baita ere jende gaztea, umeak ikusten dira, adibidez ikusi dut baita ere sekulako kola dutela, zetak, ETS-ek, taldek, sekulako kola dituztela, baina esango nuke publiko orain anitzagoa dela. Goizean bazen bagian umen, ikastolen, giroa, baina orain bai denetik dugu, helduagoak. Etxera joan dira denak, Etxera joan dira denak. Orain etorri dira nik uste dut, helduagoak lanetik aterata, orain zubia gozatzeko prest dauden horiek, publiko hori topatuko duzu hemen Durangoko azokan. Ze ondo. Eta Arroita, zein da dresskodea edo nola dijoa jantzita jendea? Zein da gaurko outfitik errepikatuena? Ze ikusten ari zara inguruan? Ze ikusten ari nahi zen? Bai. Txamarrak, jendea txamarrarekin dago, ze badirudi, ni begira, ni nago tirantetan mutilak, zenik sekulako bera dakat. Gu berotuta gaude. Bai, ez da. Baina hemen jendea inguruan sudaderekin, jertxeekin, eta bat txamarra potoloarekin jantzita dago ze kanpoan sekulako hotza egiten du. Asik nik dresskodea esango nuke euskalduna, baina txamarrarekin. Merchandising asko erosten ari da jendea, ikusten dituzu kamiseta asko edo momentuz ez? Momentuz justo ni hementxe nagoen zonaldea utxagoa dago esango nuke, baina jendea badoa poliki-poliki hurbiltzen agian beste sarreratik sartu, eta badago jende fluxua. Nik arratsaldeak aurrera ginahala esango nuke, hau
bete egingo dela bai. Bai, joango gara ikusten pixkanaka jendea baita, berotzen ez, giro honetan sartzen, ze esan dugu lehen biziko eguna da, eta oraindik Durangoko azokaren 59. edizioak asko dauka emateko, egunak luzeak dira, asko dira, eta badakigu gainera bihar zubia izan da, askoz ere jende gehiago egongo dela, eta egia da, behin ja jendea ikusten duzunean erosten, zu ere erosteko gogoarekin jartzen zara. Begira, zueri kutsatu dizue baita ere mutil honek, esan du CD bat erosi duela, bueno, 3 erosi ditu, eta zuek baita ere gogoa horre sartu zaizue barrutik, beraz, kutsatu egiten da. Durangoko azokan gaudela aprobetxatuz, pasako gara estan batzuetatik, eta igual zertxo baita ere eramaten dugu etxera. Egingo dugu bueltatxo bat, bai. Hori da, bona, Roita, eskerrik asko, bueltan nahi zaitugu gaur esprinean ibili beharko dut. Banoa, korrika batean. Venga, eskerrik asko. Gero arte. Gaztea Durangoko azokan. Beste artista bat dagoeneko hemen mailan dugu, gure alboan, eta hitz egin dugu artista berriekin, debut albumak eskuartean zituzten artistekin, baina talde mitikoak ere bueltan dauzkagu Durangoko azokan eta pozten gara, eta horietako bat da Kokain taldea, Kokain taldeko Zaloarekin gaude hementxe zuzenean. Arratsaldeon. Zer moduz, Zaloa? Ondo? Ondo, mitiko izate horrekin pozik. Bueno, baina mitiko zentzu honean, Mitiko izatea. Bale. Bueno, 25 urte Kokainek, 25 urte ezin du edonork esan. Kokain hasi zen momentuan, nun imaginatzen zinen 25 urte barru egongo zinela. Hemen Durangoko azokan? Ez dakat idaripez. Ez dena esango zut, orda momentu hartan ikusten dut zinela, konstiente zertaz gerora zer gertatu behar zen. Momentua zen bizi eta listo, ez? Gainera, gaztia gara, baina orduan asko gaztia baginan, orduan momentuan ez duen pentsatzen gerora, ez zertan, bez. Oin bai pentsatzen dut, oso sorte duguna garala, 25 urtea guzti hauetan elkarrekin jarraitzen eta benetan oraindik nahi duguna egiten. Nola mantentzen da talde bat 25 urtetan? Zen nahi dut, erreza da edo goraberak izan dituzu ez, horrelako ibilbide luze bat izan duela ezin du edonork esan? Ez, erreza ez da, errezak, harreman guztiak ez dira errezak, eta azkenean gure taldean ere bai, goraberak beti egon dira, egia da, pertsonalki ere ez dela erreza mantentzea, zure gora behar dituzu, eta gainera, 25 urtetan asko aldatu gara danok, bizipen desberdinak izan ditugu, orduan ez da erreza. Baina, nik uste dut egia dela, kontatzen dugunean benetan lagunak garela, eta errespetuarekin eta gainera, danok daukagula grina berdina eta jotzeko gogo berdina eta horretan oso bateratuak izan garela, ez? Eta orduan, misteriorik ero lan berezikin no zer dan posima behan jikorik ez dauka. Ez dago. Baina sorte duna garela sentitzen doz, oraindik gogo berdina daukagu, orduan, sorte dunak. Ze honak. Argi zen eukaten ospatu nahi zen dutela, hemen dela ordena, esan nahi dut, brainstorming antzeko bat egon zen, edo ideia zororik egon zen ospakizun bat egiteko, edo zezen eukaten buruan, hasiera batean. Nire ideia zorua beti dira, ez dakin ora joatea jotzera, eta bazkari bat egitea, eta bari bat alakoa. Bai, pixkat eraman gintuen gauza batek beste batera. Alde batetik hasieran ez genduan larrei garrantzirik emotekin nahi, baina gero konturatu ginen, ostia, 25 urte dira zela. Eta merezi zuela, eta gainera gogoa geneukala. Seguk ez dugu inoiz 2 urteren barruan beste diska bat berri bat atera, beti urte gehiago eman ditugu diska prestatzen. Eta, erronka bat zen, eta gero agertu zen ideia berezia egiteko diskorena, 5 abesti berri eta 5 bertsio egitea gure lagun min batzuek, gainera lagunez aparte musikari hain mirestu ditugunak, eta altxortxo bat bihurtu zen, eta orduan gogoa gehiago. Hori aipatu nun ere baduela diskoak atal kolaboratibo bat edo, zuen kantan moldatu dituzte hainbat taldeek, bertan da Mursego, Eraso, Ander Mujika, Joseba Balestena, Miren Arbeiza, Nakar ere bai, esan nahi dut askotariko gaude, ez dira denak betiko taldeak, batzuk nahiko berriak dira. Nola aukeratu zen dituzten, eta batez ere, nola zuek proposatu zenuten ze kanta egin bakoitzak, edo nola izan zen hori? Ez. Oso erreza izan zen aukeraketa, noski jende gehiago elitu zaigu bidean, baina nahi genuen azan, egiten zituzten bertsioen talde horiek guretako bidean izan ditugun lagunak izatea. Noski bidean askoz jende gehiago izan dugu eta daukagu, baina justo 5 talde horietako jendea oso gertukoa da. Bai zean maiz, bai Eraso, bai Miren Joseba eta Ander eta bai Maite Mursego benetan gertukoa dira, eta Nakar ere bai, zen Nakarreko jokin ere oso lagun mina da eta gurekin oso lotura handia dauka, orduan behar da talde osoa ematen du desberdinagoa dela, baina horre ere lotura handia dago.
hori da, baina Jokin etxekoa dare bai, orduan garbi geneukan izan behar zela jende bat, kokeinen bidean ero gure bide lagun izan diren horietako batzuk. Eta gero garbi geneukan ere, makina batzu dira, orduan zetako guk esan, osea... Zer gauza ondo. Hori da, bai, bagenekin dana zoragarriz izango zala, orduan beraiek aukeratzen zituzten nahi zituzten abestiak, eta beraiek moldatu nahi zuten erara. Eta nik uste dut, askatasun hori ematea ere gozada badela, jasotzea ere espero bedut beraien gatikan, eta oso eskertua gaude, ez? Azkenengo momentan hori gauden bera guztian zaten, joia, ailegatzen zaien gure eskerrona benetan zelako lan egin duten. Eta zu dakazu ideia hori buruan, baina gero bapatean beraiekin kontatzen duzunean, ze behar da jendeak ezin du, ez da bakarrik nahi izatea, ez nahi dut, hor gauza asko daude inguruan. Eta bapatean danak zegoazen superposik, supergogotxu, kriston bertsioak egin dituzte, eta oso brutala izan da. Sortzen den momentutikan ideia hori, gero ikusten dozunean ja benetan egi bihurtzen dela, prozesu ere oso polita da. Bide hori ere oso polita da. Claro, bereziki polita zuentzat, batez ere zuen kantak direlako, ez? Batean horrela, pixkat arraro izan behar dere, bai? Zentzutea beste baten ahotsan, beste baten eskuetan. Bai, pixkat bai. Zea maiz grabatzen zegoenean, einautekin estudioan, ailegatu ginen justo letetani, eta zian geguazen, eta karo, aiora entzuten nuen abesten, eta arraro egiten zitzaidan, eta aiama. Baina denekin gertatu zaigu berbera, sensazio hori hasieran, ai ama, zelako impresioa eta gero zelako gauza polita eta ze puntutara eraman duen bakoitzak bere bertsioa. Uste dut hori oso interesgarria bihurtuela diska ere bai, ez? Gure abesti berriak ere ez ditut nik gutxi eztuko, osea oso pozik gaude beraiekin, baina beraiekin dituzten bertsioek nik uste dut diskari beste garrantzi bat eman diotela eta beste, ez dakit, berezitasun bat, anistasun bat oso polita iruditzen zaidana. Eta Durangoko azokara bueltatuz, zuek askotan egon zaretela Durangoko azokan, nola aldatu da Durangoko azoka azken urte hauetan? Zuentzako nabaria izan da azken urte hauetan izan duen bilakaera azokak eta euskal musikak? Hombre, niri hondekan harritzen dezta espero dut onerako, justo horren gainera beste elkarretan komentatzen egon gara, gaur egun dagoen digitala, ezazio guzti horrekin oraindik ere, jendeak bai baloratzea eta bai erostea fizikoki behar dugun diska hori, liburu hori. Militantzia ere bada, ez igual. Espero dut, pizkatxo bat ere izatea. Nik uste dut hori asko jetxi dela eta hori talde guztiok igartzen dugula, azkenian ez, lehen beste modu baten bizi ginen, ero bizi izan, diskak saltze horrena ez, orain, batzutan gelditzen da, bai, baina ez da berdina, ez? Orain, kontzertuak dira behar bada gehiago hortikan hartu dezakeguna zerbait moduren batean, esaprakituko. Baina, aldatu dela, dana bezala, ez? 25 urte hauetan aldatu den bezala gizartea eta gauza asko. Bai. Azken finean gero konturatzen ez gauza batzu berdin mantintzen direla, osea, azkenean gustoko daukazu sortzen den giroa, ez, gainera gazte batzuk esan didate, elkartzen zara ez dakin norekin, ez daki zer. Nik nire kasu behintzat badago jendea bakarrik Durangoko azokan ikusten dudala urtean behin. Hori jende guztakitzen dago. Esan nuke gauza bat ez dela aldatu dela, beti dagoela lepo, ez? Urte guztietan zehar beti dago petatua, beti dago jende pila bat, agian disko gutxiago saltzen dira, baina jendeak jarraitzen dut hortzen. Bai, eta azkenean ere plazaratzeko modu bada, ez, eta guri ere beharrezkoa daukagu, esan nahi dut. Jendeak ezagutu egin behar du eta ikusi egin behar du egiteko. Eta gaur egun sare sozialak asko egiten dute horren alde ere bai, txarra dengo dute, baina ona ere bai, baina nik uste dut Durango mantentzea ere garrantzizkoa dela. Eta, arregatu. Esan behar nun, bidea da Elmuga izeneko diskoa atera duzuela, justu 6etara bidean goaz, eskertu nahi nizun hemen izatea gurekin, saio berezi honetan Durangoko azokan. 4 egunetan izango zarete hemen Durangoko azokan, denetan edo zein da zuen plana? Ez, gaur ebili naiz hemendikan elkarrizketa batzuk egiten, bihar libre, deskantxo bizkatxo bat, espero dut. Eta larun bat eta igandea egongo gara hemen, larun batean ahotxinean egon gara ordu biterdietan, goizean estanean, balaunkan eta igandean ere bai. Zorterik onena, ondo pasa, disfrutatu eta animo baita behar dela horrelako esperientzia batean. Eskerrik asko, Salva. Gaztea Durangoko azokan. Olaz Salvador alde batetik eta Aiert bestetik Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Zer modu zabete? Ondo, gustora. Ondo, bai. Ni fresko oraindikan. Iritsi berriak Durangoko azokara edo noiztik zaudete hemen? Ni gain dela ordu bete tornezake bai. Ni goizetik, goiz 12 aldera. Goiz berantiarrea detik. Zure kasuan olatz ez da lehen da biziko aldia hemen Durangoko azokan, zatoz 3. diskoa aurkeztera, zainak eman deiturikoa, gu saioan izan zinen gurekin, hitz egin genuen honen inguruan baita ere, baina egia da nik uste dut askok esango zizutela eta guk ere hemen galdetu behar dizugu soinu aldaketa bat egon dela lan berri honetan, zuk bilatu duzun zerbait izan da, beste soinu batzuk bilatzea,
disko honek beste era batera sonatzea baita ere, edo organikoki nahi gabe atera den zerbait izan da? Bueno, uste dut, ekoizpen prozesu abiatu nunean baneukala borondate bat gauzak desberdin egiteko, edo baina nula estetikan aldaketa bat bilatu eta pixkat austura bat egin orain arte egindakoarekin eta orain arte baita sortu diren aurreiritzeekin ere nerekiko, baina egia da gehien bat niretzat egindako gauza bat dela, azkenean nik esplorazio horren beharra sentitu nun eta horregatik abiatu nintzen hortik. Hala ere, publikoaren harrera hemen Durangoko azokan testeatzen da, ez dakit, gogotsu zaude ikusteko ea publikoak edo jendeak, zure jarraitzaileek ze iritzi duten disko honen inguruan? Bueno, egia da, filtroak ere eskertzen diala eta etortzen bada norbait esanez, ez zait bat ere gustatu, igual, ez ala bat ere beharrezkoa. Dena eraikitzaile izan dadila, ez? Bai, eta gainera, ez da, unpopular opinio baino, ez da hain importantea, igual ez jakin nahi zure iritzia. Bai, egia da. Arrazoia. Egia da, denek gauza politak esan dizkiatela, osak eskerrik asko. Ze polita. Aiert, zure kasuan, ez da musika munduan muturra duela urte desente, sartu zenuen, askorentzat agian artista berria edo ez ezagunagoa zara. Gainera, zure lehenengo lanerako nahiko kontzeptu sakona edo konplexu aukeratu duzu, somateka. Azaldi guzu nolakoa izan den zure lehenengo diska grabatzaren prozesu hau, eta izenaren atzean dagoen historia ia loturarik duen edo... Beti konsidero naiz persona, batez behatzen urtetan, teoria asko guztia sakona orokorrian, no? Un poco friki, eta batez be, zauri asko osaketan ditu dela edo irakurten, sortzen, eta baita azkenean hori dela niretako teoria ez, eta horregatik baita, igual kontzeptua da batzundako apura frikisa o lo que sea. Baina berez da azkenean, zaurixak disoziaiteko edo modu bat. Osa da azkenean, somatika definizioz da bilduma politiko biziduna, eta gura dago esan azkenean, sortzen duen egitura bat, ez, minorreik apur bat disozia edo, beste egitura bat epairaketako taldi berian defenditeko. Baitu. Oso polita, iasan. Aier, gainera zure diskoan kolaboratzen du Olatz, egun autodefentsa kanta duzu elkarrekin. Suposatzen dut, momenture bat egon dela, nun komunean zerbait duzuela ikusi duzuen, edo zenuten kantagin aurretik, musikalki eta pertsonalki, edo zer ikusten duzue biok daukazuela, edo nun elkartzen zaretezuek? Goiztuk erantzun, ze kanta bere zurea da, eta ni beranduago eritxi nintzen, orduan ez naiz apropiatuko goiztuk erantzun. Autodefentsa berez, da, oihu bat autodefentsara, eta batez be autodefentsa faltan edo gabezia hori sentikian sortzen dan zauri bat, ez? Eta aldi berian horretara dei bat. Eta niretako oso importantia zan Olatzekin ikia hau eta partekatzea hau esan, teoria hori materializaiteko modu bat, eta praktikan jarteko modu bat, eta hori izan baita, zenbait zapalkuntza pairaketan duen gorputz batzuk ez, zentruan jarri eta horretatik oihu itxiko nahi esan. Eta parte, musikalki ustot be gauza batzuk partekaketan txula, baina hori. Bueno, biak zarete kontzeptu garatuen maitale, esango nuke diskurso garatu bat duzuela artistikoki eta politikoki ere bai zuen lanetan. Egia baita ere bizi garela garai batean ematen duen dena reel batean sartu behar dugula, 15 edo 30 segundutan sartu behar dugula, jendeak bakarrik 20 segundu ematen dizkigu, atentzioaz badiogu erakartzen 20 segundu horietan paso egiten dute. Beldurra izaten duzu zuen lanak kaleratzerako garaian, agian nire kontzeptua sakonegia da, edo jendeak ez ezkio merezituen buelta horiek emango. Beldur hori baduzue, ala ez zaretek ezkatzen bereziki? Nire kasuan, beldur hori badaukat, baino, aldi berean ez nahi sentitzen igual superioriaren moral batekin edo, ez da hortikan, da besterik gabe agian zuk esan dezuna. Jendeak igual gauzarinagoak eskertuko ditula gehiago, daukalako ja nahiko pixu ere bizitzan. Nire kasuan justo horregatik sortzen ditu dela esango nuke, barintzeko justo. Baina, ulertu dezaket agian ez dela mundu guztiarentzako, ez dakit. Bai, nire kasuan, paseizat, paradogikoa muten dago, baina paseizat puzka bat bi aldetan batetik hori bastante batik endotolatzek zategoenaz, eta beste batetik igual jentia bai geraketan da nereatik, estetikatik, lo que sea,
pues el de la cresta, el de lo que sea, eta horreako bilurra azkenean como morbotik irakurteko edo eta ez irakurteko benetan pues nere musikia ekoizpen artistiko modura, eta hori be, hor badakot como bi alde horreik. Gainera ez da eduki bat hobea laukerra dela baizik, eta bueno, badu eduki batzuk beste kontsumitzeko ohitura bat edo eskatzen dutenak, ez? Pelikula batzuk ezin dira ikusi ordu erdin edo mobila duzula esku artean, disko batzuk ere, bueno, badira beste modu batean entzuteko, ez? Konsideratzen zarete agian ez duzuela hainbeste enkajatzen kontsumo azkar honen ohitura honetan edo kate edo tendentzia honetan? Bai, ni bai, eta gainera aldarrikatzen dut gauzak poliki egitea, osak imaginatu. Ja ze outsiderra naizen. Bai, osea, ni ez naiz, sormenean adibidez ez daukat kriston emankortasuna edo pioa kostatzen zait, eta orduan, eta gauza asko, buelta asko ematen dizkiet gauzei, orduan, nire prozesuak nahita nahi ez motelak izan behar dira, eta bestela ez nahi izango uste. Orduan, bai, ni pixkate korrontearen kontra noa zentzu hortan. Bueno, aier, zu oso gaztea zara, eta esaten da orain, baita ere itzultzen ari direla. Bueno, podcastak adibidez orain, goraka sekulako izaten ari dira, ari dute, 3 ordu erdiko podcast bat entzuten du gazte batek orain. Esanet, bueltatzen ari da pixkat estimulo lasaiagoen bilaketa hori edo kontsumo hori edo ez nola bizi duzu? Ke ba, nik uste ez, osea, todo lo contrario. Entzuten dituzte baina Peter Bean, igual. Total, bai, osea, eta gainera nik uste esan dozunen anarira, osea, nik uste sorkuntzan, osea, ezinezkoa dela sorkuntza denbora horretzen. Eta iken bada dela, pues, sortzeko biharra dakulako, eta azkenean sorkuntza inoiz ez dalako erabat hilko ez, eta inoiz osea, imposible dalako azkenean burua moztia sorkuntzari, pero modu duinetan ezin ja sortu denbora barik eta denbora, osea, garai honetan. Bai. Aizu, aierte, galdetu nahi dizun, zure lehendabiziko aldia da hemen Durangoko azokan, eta gainera ikusi dut zaudela musika zuzeneanen estandean, eta iniziatiba horren inguruan daukazun iritzia galdetu nahi nizuke, artista emergenteen aldeko apustua egiten duen ekimena da musika zuzenean, eta babes, imaginatzen dut, babes oso polita izango dela baita lehendabiziko pausuak emateko momentuan, ez, horrelako estan bat, horrelako ekimen bat. Bai, osea, da proiektu autogestiono bat musika zuzenean, pues hori, zagozu mogura, pues musika talde pila bat zentxuna, eta niretako bai da aldarrikapen bat horregotia, eta aldi berian horra fateko deixa itia, pues dalako stand bat lekua mutisa buena artista horori, gura dauen artista horori, eta diskoetxe bariko artista nahiri, pues hemen egoteko, aldi berian pulsionaileko eta tensionaileko hemen dibarrutik, pues musika industria eta iteko beste modu batzuk aldarrikaketako, eta horretara deixa egin dut bai. Jo, eta olatzu adibidez veteranoagoa zara, Durangoko azokan, eman dituzu ja hemen urte batzuk, eta galdetu nahi notzun, zer dan, eta bueno, busti pixkat, zer dan azokatik gehien, baina gutxien gustatzen jatzuna, edo zer aldatuko zenuken azokatik, adibidez. Vale. Well, hortxe. A ber, gehien gustatzen zaidana izan daiteke gero gutxi, osea, demagun, ez? Ba, jendearekin harremana, ba, altzaizu lehenengo egunean gehien gustatzen zaizuna, izan daiteke, eta azkenengo egunean gorrotu duzu jendea, eta igual, ez broma da, baina... Bateria soziala. Baina, hori, ba, ja ez dizu ematen agian gorputzak, ba, jendeak behar duen arreta eskaintzeko. Bai, lehena aipatu du, gainera, azterketa sozial bat dela horrelako azoka bat, Bai, eta igual gustatzen ez zaidana ere, da, ba, agian hemen nabaritzen direla ere, pues ez dakit, botere publiko harreman guzti horiek eta ikusten dezu nola igual proiektu oso politekoa ez daukaten merezi duten hori hartzun hori, eta pena pixkat ematen du, eta gero, bueno, postureo guztia, ba, ez dakit, pentsatzen dut alde batetik igual beharrezkoa dela, baina beste alde batetik ez eta inbeste maite. Bueno, bikote, placer rutxa zuek hemen egon izana gurekin, zorterik onena Durangoko azokan, denei esaten diogu berdina, baina egia da, badakigu zer den Durangoko azokan egotea, badakigu jende mordoa pasatzen dela hemendik, sozialki ere, bakoitzari pertsonalki desente exigitzen dion zerbait dela horrelako azoka bat, beraz hori, zorterik onena zuen proiektuekin, zuen diskoekin, eta bueno, ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko hemen egoteagatik. Gaztea Durangoko azokan. Bi talde, alde batetik La Txama, bestetik Tok taldea, eta talde bakoitzetik, La Txama taldetik Aitor Balkarlos, eta Tok taldetik Xabi Arratsaldeon bikote, kaixo. Opa, arratsaldeon, zelan. Zer moduzo bete zuek? Xabi, nice to meet you, Bardin, lehenengo aldia. Ezagutzen zineten? Ez? Lehendabiziko aldia, Bai. Benetan? Bai. Esango nuke bai, ez? Benetan? Ez zineten ezagutzen? Ez. Inoiz.
ezeko dugu Sekula. elkar ikusi. Bueno, zer moduz iritsi zarete Durangoko azokara, lehen da bizikola kontaktua azokarekin zemuzko izan da? Oso azeleratua. Ni bardin. Lanetik etorri naz, segiduen, estanera sartu, bakarrik ikusi naz, jazta. Bildur guztia kanpora, lehenengo momentuen. Nik esango dut, besarka bana eman diet eta ez dut begiratuko, ez esateko zeinek zer beto esan da, baina bate daka parranda usaila eta besteak txampu usaila, oza, dutxa usaila, garbi usaila. Bai. Besteak ez dut zikin usaila, baina bueno. Baina bai parranda usaila. Bat ibilia da eta bestea iritsi berria. Baina biok heldu gara oindala Ordu bat. Askorako emate ordu batek, orduan. Batzuei bai, beste batzuei. Bueno, hasiko naiz Latxamarekin, ze esan barra dago Latxama, Aitor Carlos, lehenengo minututik sekulako jarrera erakutsi duzuela, dena hankazgora jarri duzuela. Ez dakit hori zen zuen plana, Latxamaren filosofia hori den, ja lehenengo momentutik dena hankazgora jartzea, edo pixkanaka liatzen joan den asuntua izan den hau. Bueno, gure helburua ez zen hori, gure helburua zen lau hauekin elkartzea, baina, bueno, gero ja hemen egonda, bai, aliatzea gustatzen zaigu eta bueno, gurea da pixka bat hori ere bai, ez? Eta proiektuari dagokionez, esan ez, Latxama baita fuerte etorri da, bapatean, egia da, beste talde batzuetan ibiliak zaretela, taldeko asko, baino Latxama bezala bapatean iritsi zarete eta ostra, sekulako mugimendua ekarri duzu baita Euskal Eszenara? Bueno, barrutik, igual ez da kanpotik bezala ikusten, baina, bai egia da, jendeak hori esaten digu, baina, gu lasai gaude gurean eta de chill. Bueno, tokekoak, Xabi, ematen duzue txintxoagoak, baina egia nahiko liantea zaretela ere bai. Esango zenuke Latxamarekin, naizte itxuraz txintxoagoak izan, filosofia konpartitu edo elkarbanatzen duzuela? Nik ez dakit zer garen, zeitxura emoten dugun, ez dakit ezer ez. Así que, zu pentsa gure dozuena ondo dago, así que ya está, palante. Talde bakoitzak bere moduan indau, zuen kasuan, baina egia da, zuen disko berriak, proposamen artistikoa, estetika potente batekin datorrela. Tokalde batetik, zuen kasuan bideoklipak diskoaren azala fantasia dira, fantasia hutsa, eta Latxama, zuek dena irudi bidez komunikatzen duzu, orentxe bertan egin duzu story bat baita ere, TikToken aktibo ibiltzen zarete. Estetikak badaka bere garrantzia, baina musikarekiko nun kokatzen zarete. Hau da, garrantzitsuagoa da estetikak musika jaten amaituko du, edo ze uste duzu ezuek? Kokatzen naiz, entre Pio Reparaz y Iñaki Betagarri. Nien ez kokatzen. Estetikoki? Estetikoki ez, musikalki. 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 Desarrolla. Ez baina, egia da, estetika garrantzia dela, baina noizbait kezkatu zarete horregatik, ez? Ez dugu nahi estetika nahi beste indar galdu eta kantak deskuidatu, edo ez zaizu gertatu. Ez dakit, nik pentsatzen dut gure imaginarioa sortu dabe, bere Maria Muriadasek, Simonek eta Alex bere horribilida lanean, eta jaldu da momentu bat oso ligata dekogula gure imaginarioa eurekaz, eta ez da de puta madre guk ez pentsatea zer berez, eta eureri iztea gure dabena egitea, bidaltzea eurek egiten dabena, gero apur bat kritika, pelea, eta urtetea zuek ikusten dozuenak. Espero dugu ez jatea eurek egiten dugun musika. Aitor, zuago behatzen zara TikTokarekin, batzutan esatuzu hainbeste eduki elkarbanatu behar dut, eta ez dit ematen bizitzak. Edo nahiagoko nuke tromboia edo trompeta jo. Gu generalean dena egiten dugu improvisatzen. Osea, bai, musika egin dugu, baina kontenido eta hori, vamos improvisando y pa'lante. Ez dugu asko pentsatzen. Kalderatzen da, ez? Bai, ez dakit, zuk esango duzu. Bai. Esan dizut, zaratea egiten ari zaretela, eta guretzako, mugimendu nahiko interesgarri bat izan dela baita zuen proiektua. Hala da, ondo, baina, guk ez dugu asko pentsatzen horretan, gurera goaz, eta... Justu dena hainbeste pentsatzen den momentuan, ze taldeek, musika taldeek, proiektuek, artistek, gero ez gehiago pentsatzen dituzte beraien proiektuak, irudia aipatzen gabiltza, eta zuen kasuan dena improvisatuta, baino badoa. Niretzako hor dago pixka, hor dago akatsa. Azkenan badaude Euskal Herrian eta bai munduan musika talde asko, hainbeste pentsatzen dituzten gauzak, niretzako galtzen du naturaltasuna, eta nik uste gure karakteristika handiena hori dela, gera nahiko impulsiboak eta juten gera sobre la marcha, ondo edo gaizki, baina horrela egiten ditu gauza. Latxamaren gomendioa ez pentsatu. Ez pentsatu asko. Ez interesgarria da, eta nik uste dut talde batzuk apuntatu beharko luketen zerbait dela. Nik ez diot lekzioak emango inori. Ez. Baina
que cada uno lo quiera, baina, bueno. Zuri funtzionatzen dizu horrek. Ez dakit. Hemen zaude. Hemen nago, eta bustutzen naiz. Eta zuei adibidez, Latxaman korrido tumbadoak, gauza nahiko berri bezala ezagutu ditu munduak orain, Peso Pluma, Natanael Cano bezalako artisten eskutik, baina egia da movida mexikarrarekin aspaldiktik ez daudetela zuek konektatuak. Euskal Herria oro har, esango zenuke, zergatik dago Euskal Herria inkonektatua korrido hauetara, korrido mexikano hauetara? Aldizut esan, adibidez, Nafarroan korridoak egunerokotasunan daudela, ez dakit zergatik, baina egia da Euskal Herrian beti egon dela baita rantxerak eta horrelako doinuak beti oso presente egon direla historikoki, hemen Euskal Herrian. Bai, nik jaio nintzen behintzat, bai, de hecho, nidakaten afizioa musika mexikarrarekiko nire amak erakutsi zidan, Los Tigres del Norte txikitatik entzuten dut ama jartzen zidan musika hori, hori. Joango da Latxama noiz behit Mexikora, esan dut. Paradoja hori emango da noiz behit. Ez dut uste. Turismo laboral o apropiación cultural, hori da. Edo bi gauzak. batea, Durangoko azoka artistentzat polita da, baina gogorra da ere bai, lau egun izaten dira, baina askorentzat ere bai, 3 gau terdi, 4 gau ere bai izaten dira egunez gain. Ez dakit zuek parrandazaleak zareten, baina badakit kalea duzuela, nahiko kalea duzuela, eta galdetu nahi zuenea jendeari ze jak, tit edo aholku emango zeniokete Durangoko azoka gainditzeko, ez? Igandera ondo iristeko. Ez etorri. Osea, aholkua ez etorri, ez? Osea, uste dut, ez garela ez bata ez bestea, igual gomendioak emoteko, inor berez. Eta paraldan gutxio. Guk galdetu dizuegu. Osea, domekara ondo heldu gure badozue, ez inkasurik guk esaten dugunari, ez gurutzatu gugaz eta gitxi hau ez batu gugaz. Jazta hori gomendio bat. Baina diskak erosi, Bai, igandean egongo zarete estandean ere bai. Jai hartu dugu. Gure estanean dau negoziazio bat, domeka goizeko turnoa noke egingo deuen. Turnoka doa, igandekoa. Azken 2 urteetan indot domeka goizetakoa, wow. Goizetakoa gainera, Bai, eta ja gero arrastikoa bere bai, ze batu egin behar da, así que... Ja berdin du, ez? Ja goizan hor baldin mazaude. Xabi, zuen kasuan, zuen arrakasta begibistakoa da, zuen kontzertuetara joatea besterik ez dago. Gainera, ez zaudete zigilu batean, ez duzue management agentziarik, hori autu bat izan da, horrela lan egitea edo etorri zaizuen, aurkeztu zaizuen zerbait izan da? Momentu batera arte izen zen, inorezala gukan fijaten. Superondo lotzen da gu pin hori jartzea, baina, egia bere zen behar da. Momentu batera arte izen zen, inork ez eskula ditu. Gero heldu da momentu bat, bai jenteak deitu dozkuna, gure artean konbertsazioak egon dire, bere bai baurbet proiektuek beste nivel bat, tamaino bat, beste leku batzutara heldu gara. Eta ez dakigu zer egingo dugun, beste behin, egia santa. Baina, jo que se. Momentu zorra, ondo zorra. Improvisar. Posik, ez pentsatu, Latxama moduan eta palante. Bidazio ondo. Nahiko garaikideak zarete zuek, nahiko modernoak zarete esango du, bakoitza bere erara. Moderno gainera diot gauza horrela, temporal bezala. Ez hainbeste kriterio subjetibotik, baina galditu nahi zuenea azokan dauden berrikuntza, modernitate, tendentzia berri eta ohitura berrietatik baten bat, ez zaizuen bat ere gustatzen. Ze berrikuntza barkatu? Ez dakit, hori galdetu nahi zuen. Ikusten duzu, azoka aldatu da, azken urte hauetan, 59. edizioa da, orduan, azken urteetan ikusten zuen tendentziarik esatu zuela, hau ja igualez. Ez, bai. A ber, zuk aldera hau egin dozkuzu mikrotik kanpora gu pentsatu. Prestatzeko hori da. Eta gure erantzuna izan da, azoka zabaldu zanean egon ziren persona bardinak seguramente, euretariko asko. Ez daude, ja. Bai, batzuk bai. Batzuk bai. Justo kontrakoa, batzuk ondino dauz, amen. Oso ondo dau, eta, espero dut lan jarraitza. RTI FAB. Hementxe gurekin Latxama taldeko Aitor eta Tok taldeko Xabi. Latxama dabil, Latxama diskoa aurkezten Durangoko azokan. Hori da. Eta Tok taldea dabil, jaioak hiltea zor lan aurkezten. Zorterik onena zuen lanekin. Eskerrik asko. Disfrutatu baita eta animo egun hauetan hemen Durangon. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei hemen egoteagatik. Gaztea Durangoko azokan. Ainhoa Arroita Jauregi ez dakit hortik zauden. Hemenago, entzuten zait? Bai, entzuten zaizu primera. Orain mikrofona piztuta dago. Mikrofona zabali daukazu.
Bueno, Aino, konta iguzu, nun zauden, ez dakit orain zegiro dagoen, ze ordu bete pasada zure azken konexiotik, ez dakit orain bertan, nola aurkitzen den, Durangoko azoka hor publiko artean? Begira, esango dizut, jende pixka gehiago nabaritzen dela, baina oraindik zonalde hau ez dago bete eta beste zonaldea jendez gainezka dago, baina esate dizut nik poliki jendea etorriko dela ona eta hau ziur bete egingo dela baita ere. Hombre, guk goitik ikusten dugu hau eta jendea ikusten da, Bai. Inurritxoak ikusten dira. Inurritxoak badaude. Geroz eta jende gehiago dago, ez dakit, nire hori iruditzen zaigu. Bai, ez? Nik imaginatzen dut jendea lanetik atera eta poliki joango dela ona hurbiltzen. Gaur osteguna da, askorentzat laneguna eta bihartik aurrera zubiarekin batera, imaginatzen dugu geroz eta jende gehiago ikusiko dela hemen. Ziur baietz eta ziur hemen alboan dituan artista hauek jendea nahi dutela, jendea inguratzea eta hurbiltzen nahi dutela. Begira, bigarren estandean nago oraintxe bertan eta sekulako gonbidatuak ditut hemen, sekulako artistak STR eta Silibito Records hemen nerekin, arratsaldeon mutilak. Joango naiz mikro bakarra daukagu, orduan joango naiz banaka galderak egiten. Zuekin hasiko naiz, zuek zarete berrienak Silibito Records aurreko urtean Gaztea maketa lehiaketa irabazi eta orain hemen zaudete. Zer moduz daramazue ez dakit guzti hori? Ongi, gaur iritsi gara arratsaldean eta oraindikan hoi lasai gaur arratsaldean, pero ongi, hoi. Jende asko ikusi duzue zuengana hurbiltzen, zer moduz daramazue gaurko eguna? Nik uste dut gaur arratsaldean ez dugula mugimendu asko ikusi hemendikan, pero ongi, bai. Adibidez, ikusi dut dala zuen Akelarre diska, zuen bigarren diska kalderatu duzue. Ikusi duzue aldaketa bat aurreko urtetik ona, hau da, Gaztea maketa lehiaketa irabazi zenutenetik ona, egon da aldaketa bat? Bai, aurreko urtean dula urte bat ginen puntua eta bain gaudena super diferentia da. Eta hoi, guztua baitare, gauza bakoitzak bere alde hona eta txarra ju, pero ongi. Oso ondo, eta Arrita, hemen... barkatu, ospeak eragin die edo ospeak gozaie burura, edo nola ikusten dituzu? Hemen galdetzen diate, ia ospeak eragin dizuen edo burura igoza dizuen ospea. Pues ez, oso famosoak, así que ez, pero ez. Hobeto horrela ez igotzea. Hobeto. Eta hemen bestaldean ditut, pixkat veteranoagoak bazarete zuek, musika munduan. STR taldekoak ditut nirekin, zer moduz mutilak ondo? Oso ondo, ja eguna bukatzen, izan ere, egia zan goiza izan da soramena. Bai, karo, imaginatzen gaur izan da ikasleen eguna edo ikasleak hurbildu diren eguna, ez da? Hoi da, onda ikastetxez beteta hau, eta ja hori, egia esan etxera joateko gogoekin gaurrean. Nekatuta, ez da, imaginatzen dut. Zuek bai, zuen disko berria aurkezten duzue. Ez dakit, kontaigu zuen, nola izan da pixkat disko berria gainera? Duela, lau eguntxo, duela 3 eguntxo aurkeztu zenuten. Abenduaren 3an, karo. Ze izan da, azokarako sorpresa edo nola prestatu duzue hau? Sorpresa ez, kontua da, ia ez garela... Nahiko luze izan da, Ia ez garela iritsi, diska ateratzera, eta azkenean lortu dugu, eta hemen gaude, gure umetxo berriarekin. Umetxo berria gainera portada La Roxa bizi-bizia ikusten da. Zelako harrera somatu duzue? Jendeak harrera ona eman dio zuen disko berri honi? Egia esan, bai, oso pozik gaude, jaso dugun feedbackarekin, orain arte, bai pasaden egunetik plataforma digitaletan kaleratu zenetik, eta gaur egia da, uste genuna baino askoz gehiago saldu dela, orduan oso pozik ikusiko dugu urrengo egunetan. Ikusiko dugu, hemen beste galdera bat, karo, Durangoko azoka irauten ditu 3 egun, 4 egun barkatu. Hemen pasatuko duzue asteburu guztia edo ze plan daukazu zuek STR taldekoak? Bai, guentzat hemen egongo gara. Hemen egongo gara lau egunetan. Bai, bueno, a ber, estandean asteburu osoa ez dugu hemen egingo lo, baina bai, ibiliko gara. Eta zuek Silibito hemendik ibiliko zarete? Bastante así que txandaka eta orain gogu. Claro, beraiek hemen daukate, zuek bai nahiko zarete, beraz, txandaka ibiltzeko aukera izango duzue. Eta gauean zer? Parranda egongo da baita ere edo txintxo ibiliko gara? Gaur etxera, igual larun batean parranda ederra botatzeko ikusiko. Bueno, eta zuek Silibito, parranda botatzeko unea izango duzue edo zer? Pues ez dakit, asko enteratu baindikan, pero igual bai, ez dakit. Aholkuren bat, hemen veteranotik berrienera, badago aholku bat hemen STR-tik Silibito rekordzi emateko aholkuren bat, ez dakit Durangoko azokaren inguruan, parrandaren inguruan, zerbait esateko? Parranda bukatzeko goien kalen eta gero herrikora eta jazta, gutxi gehiago. Hortxe aholkoa musikari, baina baita gure entzulei baita ere, hortxe Durangora etortzeko asmoa badakazue, badakizue nondik ibili, eta non ezin zareten falta egin, hemen Durangoko azokan etorri behar zarete, eta hemen dagoen eskaintza kultural guztia ikusi behar duzue. Alain, oraintxe bertan, badabil, behitu, esango dizut Alain, jendea animatzen ari da oraintxe bertan sekulako ambientea ikusten ari naiz. Bai, bapatea
batean izan da, iterdietatik aurrera ja asuntoa berotzen doa, doze? Bai, berotzen doa, jendea ikusten da, beraz, nik hemendik sorterik Aizu, onena. Ainoa, alere gauza bat, zuzabiltza gomendioak eskatzen STR-koei, eta zuke ere eman dezakezu gomendio bat, gaur egon gara bazkaltzen, nola da Julen... Mesoi barrin egon gara. Mesoi barrin, sekulako bokata onak egiten dituzten... Eta tokia zegoen gainera nahiko arraroa dela. Hori, da berazuk ere, gomendio eman beraiei, asteburu honetan, ordu asko pasako dituztelako hemen, eta bazkaltzeko, bokaton batzuk jateko, badakite nora joan, Mesoi barrira. Bale, mutilak, hemendik esaten didate, Mesoi barri izeneko jatetxe batera joateko, asteburu honetan zehar. Zu egontzarela? Ni gaur egon naiz, ni Alain, Julen, egon gara bertan gaur bazkaltzen, eta sekulako kroketak daude. Beraz, hemendik nik baita ere, hor botatzen dizuet, ze Alain, aitortuko dizut. Nik parranda ez dut bota, inoiz Durangon. Beraz, nik hemen ez dut inongo gonbendiorik eman. Ez dakat idearik ere. Zu bakarrik kulinarioak, hola, jateko. Itxoin Alain, segundo bat, ikarrek zorbet esan nahi duta? Zerezkoak dira kroketak? Urdaiazpikoak, bai. Gutxienez bai. Bueno, basic baina ondo. Bai, basic baina... Zer gustatzen zaizu zuri ba? Boletu, Bueno. Ona baldin bada betikoa ondo dago. Hori da. Jatorrizkoa baita ere oso ondo sartzen da. Bueno, Arroita, eskerrik asko eman eskerrak Zilibitokoei, STR-koei eta sorterik onena. Sorterik onena, opa dizugu. Gaztea Durangoko azokan. Jon Basaguren, arratsaldeon. Aixo, arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Gustora? Zer moduz iritsi zara Durangora, lehendabizikola kontaktua azokarekin? Ederra izan da, ez dakit justu ikasle goiza izan da ere, guk gaur montatu dugu gure txokoa, gure estana ere, eta dena batean izan da, jende pila bat, eta horrela, hasieran shock moduko bat, baina jazta, ritmoa hartuta eta giroan sartuta. Bueno, zuek etzarete berriak, ze gaur egia da hemen, artista berri asko pasa direla, 2010ko hamarkadan ezagutu zintuztegun, pop lasai horretan, amerikana estiloan, eta euskal estenako, izen sonatuetako bate izan zarete, azken lana dena oskol izan zen 2018koa, eta horita gero, atsedenaldi bat hartu zenuten, eta artean gero gauza asko pasa dira, pandemia bat egon da hor erdian baita ere. Ze gertatu da orain berriz ere Izaki Gardenak elkartu eta lan bat argitaratzeko? Nik uste horrela pixkat atzera begira, hain zuzen ere aipatu duzun pandemia horrek eragin zigula nahiko txo, bigarren urtea zen diskoa aurkezten ari ginena zuzenean edo, genituen plan asko, eta denak bertan bera geratu ziren, eta ni gelditu nintzen gorputzaldi arraro batekin ere, eta horrekin ekin nion beste proiektu batzuk martxan jartzeari, pixkat Izaki Gardenaken pixua edo presio puntu hori gainetik kentzeko, eta luzatu zait, asuntoa. Bai, asko ikasi dut bide horretan beste gauza batzuk egiten, eta orain bueltatzeko gogoa piztu zitzaidan iaz, kanta berriak egitekoa, eta bide berri bat lantzekoa, eta hementxe. Ze ondo. Galdetu nahi zuen Jon, beti izan duzu paraleloan zerbait, esan nahi dut Izaki Gardenakekin urte asko eman dituzu, baina paraleloan, bai Pasadena, gero Liberekin ere bai, bere lanetan egon zara, ezakit, bada zugan edo hiperaktibitatea antzeko bat musikari dagokionez, eta are gehiago esango nizuke, imaginatzen duzu zure burua musika egin gabe? Karo, ez, hori ez. Eta hiperaktibitatea, igual ere ez, esan nahi dut, bai ibiltzen naizela gelditu gabe, beti daukat zerbait, baina denborak ere joaten naiz banatzen eta dena batera ere ezin izaten dut egin, orduan hori Pasadenarekin geundenean ez zitzaidan burutik pasatzen ere Izaki Gardenaken kanta bat sortzea. Ona zera gauza biek aparkatzen? Bai, eta de hecho gelditu behar naiz gauza batetik beste batean sortzen hasteko. Ezin naiz egon Pasadenaren kontzertuak ematen eta Izaki Gardenaken kantak egiten. Kostatzen zait asko. Atsedenaldiak hartzen dituzuela ez? Bai, sortzeko. Bale, orduan ez. Izaki Gardenakekin ere, disko berri baten pentsatzen jartzen naizenean, uzten ditut kontzertuak ere, eta eukitzen ditugu igual urtebeteko geldialdiak izaten genituen, hau luzatu zait, baina beti gelditu izan naiz. Eta musika egiten ez duzunean, zer egiten duzu? Zer gustatzen zaizu? Entzuten dut, eta joaten ez kontzertuak ikusten. Beti musika. Ez, eta ez dakit gustatzen zait kirol pixkat egiten ere, bizikletan ibiltzea, eta, gauza normalak, jendearen gauza normalak. Jon, Izaki Gardenak orain bueltatu da, baina urte hauetan asko aldatu da baita euskal musika eszena, proiektu berri asko sortu dira, musika ere aldatu da, beste soinu batzuk ere ditugu orain, gainera guk irratian Gaztean asko nabaritzen dugu baita aldaketa hori, azken urte hauetan bizi izan duguna.
nun uste duzu kokatzen zaretela zuek orain Izaki Gardenak 2024an bai musika estenan eta baita hemen Durangoko azokan ere? Tokatzen da hori deskubritzea. Ze galdera hori bera egiten dion neure buruari. Bai, ez dakit, karo, estena da gauza oso difusoa. Abstraktua da baita. Bai, orduan, daramagu esan duzuena, urte batzuk zuzenekoak eman gabe, diskorik argitaratu gabe, orduan nik uste orain birkokatu behar dugula geure burua euskal estena honetan, edo musika estena honetan, eta ikusi non gauden eta zer egin dezakegun. Orube lan berriarekin, beste soinu batzuk, ikutu dituzue baita ere, mezu marra gorririk, hau da, baduzu barkatu, marra gorririk, hau da, zer egingo etzen nukeen, edo ze doinu, ze elementu gehituko ez zenituzken zure musika egiterakoan? Erabili ditugu, batzutan ematen du kontraesana dela, baina erabili ditugu mugak edo marra gorriak, hain zuzen ere, beste bide batzuk esploratu behar izateko eta askapen modu gisa, bestela ikusten nuen neure buruarengan tendentzia bat, lehengo... Beti berdina edo, bai, soinu hori, eta badaukat, gitarra honek, ampli honekin, ekin nola sonatzen duen, eta gustatzen zait, baina igual, ezin dut erabili hori. Eta edo efektuetan eta ahotsa kantatzeko moduan ere neure buruari ez diot utzi. Konfort zona hori pixkate aldendu, ez? Hori da. Orduan marra gorriak izan dira ez errepikatzea, ibilitako bideak eta besteren bat topatzen genuen. Eta iruditzen zai baiet. Bueno, bukatzen gabiltza, 4 minutu baino ez azpietarako, Jon Basaguren zuen lan berria aurkezten Izaki Gardenak bueltan Orube izeneko lan berriarekin, zorterik onena, disko berri honekin, Durangon ondo pasa disfrutatu, hau delako disfrutatzeko azoka bat, lan egiteko ere bai, eta sozializatzeko, asko sozializatzeko, eta ondo sozializatzeko baita azoka. Datorren astean ez deitzeko lagunek eta. Hori da. Datorren astean detox pixka bat, sozializatzetik, hori da. Bueno, Jon, eskerrik asko hemen izateagatik, eta gu bagoaz, begira, kanta bat jarri behar nuen bukatzeko, baina ez dugu kantari jarriko. Esango dugu, bakoitzak, bai Julen Idigorasek, Ainhoa Arroita-Jauregik eta Alain Perezek, hemen Durangoko azokan ditugun nobedadetatik, disko berritatik, zein erosiko genukeen. Horietako bat, hola... Bat bakarrik esan behar dugu? Bat esan, a ber. Esango ditut batzu, bale? Venga, bota batzu. Nik esango dut, Borlaren Kordoba bidea, Tatxersen Ezpatik dizdira, Kaskezurren Deus eta Txopeten Ostabezuloan, lau horiek. Venga. Ai ama, itxoin, esan zuk? Bale, nik esango dut, niri asko gustatu zaidalako proiektua Bengoren Belarra, esango nuke. Izaki Gardenaken Orube, aprobetxatuko dut baita, esateko. Pelotazean. Bai, baina bueno, ez balego baita esango nuke, beraz. Suneren amain eman ere, esango nuke, zerbait berritzailea da baita hemen euskal musika estena, eta nik uste dut aipatzeko modukoa, eta Latxamaren Latxama, esango dut. Jo, nik ez dakit oso argiz. Bueno, zuk esan bat gutxienez. Bat, bakarrik esango dut. Bi esango ditut. Esango dut, Sune, eta esango dut baita ere Joferen diska, egia da, bueno, ez dela berria, baina Joferen agian eroste dutela. Vale, primeran. Bueno, esan berra daukagu eskerrik asko horregoteagatik, entzuleok, 2 ordu hauetan Durangoko azokaren, hor laburpentxo bat egin dugulako, eta esan berra daukat, aprobetxatu berra daukat gaur dela Ainhoa Arroita-Jauregiren azken saioa, azken eguna hemen Gaztean, plazerrutxa izan dela zurekin lan egitea, zorterik onena zure etapa berri honetan, asko maite zaitugula eta ikusiko dugula elkar. Eskerrik asko, nire superposiko lan bukatzeakin nire azkenengo gunan, hau super eskertuta, eta zerako modu politxa, Durangoko azokan, gaina kriston artistekin eta zuen konpainian hau bukatzea, así que eskerrik asko. Bueno, plazerrutxa izan dela, eta gainera dena super ondo joango zaizula mendik horrera baita ere. Espero. Bueno, Durangoko azokaren inguruko saio berezia hau bukatutzat emango dugu, begira, minututxo bat baino ez zazpietarako, esan bezala, eskerrik asko, streaming bidez jarraitu gaitu zuen guztioi, irrati bidez baita ere, eskerrik asko gure ekipo guztiari, Ako Mediako lagunei, eskerrik asko baita ere, Retegiri, hemen teknikan egon delako gurekin, eta, eskerrik asko gure lantatu guztiari, eskerrik asko Jon Fernandezi, Berezi Fernandezi, gure jefeari Mikel Unamuno, eskerrik asko denoi, plazerrutxa izan dela, eta hori, geratzen zaizu zerbait esateko? Bai, gomendio batzuk, ura asko edan,
ondo jan, bai, uraskoan, ondo jan, gero hotza egiten du, ematen du ez ze landako barruan ez du hotzik egiten, baina gero ateratzen zaretean Durango oso toki polita, baina herri gogorra zentzu askotan, beraz, babestu Durangotaz ere bai, eta gozatu azoka, eta erosi gauzak. Hartu tote bat horrela gazteakoa hemendik ando dela, ez dakit Julen, moztu zebagoaz. Baina, bueno, hartu tote bat eta sartu dizuak. Hori da, eskerrik asko gu entzuteagatik disfrutatu eta gozatu Durangoko azokaz. Muxo handi bat, agur, agur, agur. Aio! Zure musika